Sareko informatika sistemen administrazioko goi mailako teknikari zikloa 2000 prestakuntza ordutako goi mailako zikloa da. Berau, lana edo egoera pertsonalak direla medio, bertaratze bidezko prestakuntza ezin egin eta informatika alorrean lanbide kualifikazio bat behar dutenei dago zuzendua. Ikasle bakoitzak bere behar eta ikasketa erritmuei egokitzen zaion ikasketa ibilbide pertsonalizatua eraikitzeko aukera izan dezan, erdi presentzian modalitatean eskaintzen da. Zikloa bukatutakoan, laguntza eta euskarri teknikoa ematen, sistema informatikoak administratzen, edota interneteko zerbitzu eta datu baseen kudeaketak teknikari gisa lan egin ahalko duzu. Tituluari loturiko gaitasun guztien lorpena bermatzeko asmoz, online egineko jarduerak bertaratze bidezko saioekin osatzen dira. Saio hauetara bertaratzea derrigorrezkoa denez, ikasleari errastasunak emateko ikastetxe kolaboratzaile sare bat dugu eskura. Sareko informatika sistemen administrazioko zikloan, saio hauek arratsalde gaueko ordutegian egin ahal izango dira Donostiako Zubiri Manteo, Bilboko Elorri eta Errekamari eta Gasteizko Ziudad Jardin ikastetxean. Ziklo honetako ikasketak bukatzerakoan, sistema informatikoak administratu, konfiguratu eta mantentzeko gai izango zara. Beraien funtzionaltasuna eta baliabideen eta zerbitzuen osotasuna bermatu. Ikastetxearen prestakuntza eredua metodologia aktiboetan oinarritua eta eginez ikastera bideratua, ikaslearen jarraipenaren eta tutoretza pertsonalizatuarekin osatzen da. Uli aukeratu dut, dalako erreza aldi berean ikastea eta lan egitea. Eta arrazoi nagusietako bat izan da nire lanean progresatzen.